Lehiaketako ezaugarri nagusienei dagokionez, esan sarixetan 4 sari nagusi dauzela, sari nagusia 1000 eurokin, gazteen saria 500 eurokin, hau berrisa da aurten 500 euro, irabaziko dau 14-18 urte bitarteko gazte horrek, publikoaren saria beste 500 eurorekin eta gero musika sinkronizazioaren saria 350 eurorekin. Eta gero Mondragon Unibertsitateak eta Arizmendik beste sari bana emango dabe. Hori sarixek dagokionez. Gero, ezaugarri teknikoak, spotak izan die 30 segundu bitartekoak eta formatua librea da. Horizontala, vertikala, nahi dozuen bezala egin dezakezue zeuen spota. Eta gero, gogoratu, maiatzaren 19 dela lanak entregatzeko azken eguna. Beraz, animatu, parte hartu eta sorte on danoi. Ikusi dugulako lehiaketa aproposa dela gazterien hurbiltzeko, bez? Badaukagu gazteri hemen Euskal Herrian oso potentea eta nahi duguna da jakin dezaten gehiago zer den kooperatiba bat, zer den kooperatibismoa. Gertuz, arlo horretara, enpresa modu horretara gertura hartzea, ez? Eta jakin dezaten zer nolako baloreak dauden, zer nolako eginkizunak dauden, zer nolako enpresa dauden gure Euskal Herrian, ez? Eta ikusi dugu Euskot lehiaketa oso aproposa dela hau egiteko, ez? Eta gainera modu berri batez, ez? Audiovisual modu batez. Asko dira kooperatiba batean lan egiteko arrazoiak edo kooperatiba bat sortzeko arrazoiak, ez? Alde batetik aberastasuna modu orikatu batean banatzen dela, enpresako erabakietan parte hartzeko aukera ematen dutela, gizartearen ongizateari begiratzen dutela, kalitatezko enplegua sustatzen dutela, ez? Eta berrikuntzako proiektuak izan ohi direla, eta herritik eta herrian ondo errotutako proiektuak direlako, ez? Gizartien oroar ikusentzunezkoen eragina nabarmena dela, are gehiago gaztiengan eta eure diesela gaur egungo ikusentzunezko askoren kontsumitzaile eta ekoizle, ez dut Euskotek horre itzen dagoela lan eder bat, bai ikasle dienei edo gazte dienei, pixkat euskarazko sorkuntzan bide emateko. Euskara bultzatzeko asmotan, spoten gune honetan, gutxune bat ikuste esan da, hortik jozan, eta egixe esan, hortiek aurra diozen inen, amaikagarrean italixe da, inarra hartzen doie, eta gu guztu da horrekin. Euskari elkartarentzat erabat koherentea da, Euskal bezalako ekimen bat bestea eta laguntzaile bezala agertzea, ez? Azken finean, gure helburuen artean alor sozioekonomikoan eragitea dago eta kasu honetan Euskoten bitartez ikus-entzunezkoen industrian nolabait ari gara egiten eta gainera gazteen gana ere iristen ari gara eta horien gan ere eragiten saiatzen gara.